Emakumeak ahaztu zituen zientziak urteetan. Lehen, evidentzia. Bereziki talde jakin bat, andre menopausikoak. Bigarren, evidentzia. Hirugarrena. Emakume menopausikoek hezur masa eta muskulua galtzen dute. Kantitatea eta kalitatea. Eta laugarrena. Asko dira. Eta beren osasuna zaintzeko interesa dute. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikerketa talde batek zientziaren hutsune honi aurre egin dio. Gaur, zientzia puntu-puntuan 35. atalean, menopausia, aldizkako baraua eta indar ariketa. Ongi etorri! Zientzia puntu-puntuan, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Idoia Labaien, egunon, ongi etorri. Egunon. Esan ditudan horiek egiak aldira? Bai, noski, bai, egiak dira. Horrela da, evidentziak dira, evidentzia zientifikoak. Bai, emakumeen inguruan oso gutxi ikertu da, batez ere postmenopausikoen taldean, begiratzen baldin baditugu artikulu kopuruak oso urriak dira. Bai, lehen egiten ziren baita ere ikerketak emakumeekin, baina beti nahastuak talde berdinean, eta badakigu fisiologia ezberdina dela, eta askotan, adibidez, haien erantzuna tratamendu baten aurrean ezberdina dela. Sintomatologia ezberdina da, baita ere, gaixotasun askorekin, eta horregatik azken urteetan eskatzen zaigu biak banatuak aztertzea. Baina orain egiten ari da, bai, banatuak, baina gehienak izaten dira emakume gazteen inguruan. Eta postmenopausian aldaketa asko gertatzen dira emakumeen gorputzan, emakumeen fisiologian, eta aztertu behar dira bereziki. Nutrizioak eta ariketa fisikoak osasunean duen eragina ikertzen du Idoia Labaien goinik. Punta-puntako ikerlaria da. Idoia Labaien nutrizioan lizentziatua da, zientzia biologikoetan doktorea. Egun, hemen, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, osasun zientziatako departamentuan fisiologian katedraduna. 50 ikertzaileen buru da ISFUT institutoan eta Helikos ikerketa taldea ere zuzentzen du. Joan den urtean, Women's Sport Institutuak bere rankingean sartu zuen, Espainiako kirolean eragin handiena duten 100 emakumeen zerrendan. Menopausia, indar ariketa eta aldizkako baraualdia. Zergatik? Begira, egin genuen proiektu bat, 3 urte, ikusteko aldizkako barauak eraginkorra zen pisua galtzeko, eta emaitzak oso interesgarriak izan ziren, baina baita ere bazegoen bigarren mailako efektu bat. Eta ikusi genuen, aldizkako baraua jarraitzean, masa giharra, masa muskularra galtzen zala. Eta ikusten dugu bereziki galtzen dela emakumeetan. Eta emakume horiek gazteak ziren. Orduan preokupatu ginen, ze badakigu emakume postmenopausikoek galtzen dutela masa muskularra gehiago oraindik. Eta gainera, horiek dira batez ere jarraitzen ari dutenak bere kabuz horrelako tratamendu dietetikoa. Menopausiarekin batera askotan kilo batzuk hartzen ditugu emakumeok. Orduan emazteki frankok aldizkako baraua aukeratzen dute kiloak kentzeko. Hain modan dagoen aldizkako baraualdiak. Bai, jarraitzen dute besteek baino gehiago, arrazoi asko dago hori pixkat esplikatzeko, hasteko ez direla tratatzen, bai, orduan tratatu gabe daude eta bere kabuz egiten dute asko, bai, horrelako tratamendua. Eta behar da laguntza, kasu horretan? Klaro, baietz, populazio taldea oso zaurgarria da. Galtzen dute ez bakarrik masa muskularra, kalitatea galtzen dute baita ere estrogeno maila jeisten denean, eta baita ere hezurretan dentsitate minerala jeisten da. Dieta horiekin kontrolatzen ez baldin badira, eta laguntzen ez baldin badira ariketa fisikoarekin, sakonagoa izango da galera hori. Eta azkenean hori gure bizikalitatea erasotzen du, eta gainera epe motzean. Eta horrexegatik, ikerketan hasi dira Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Helikos ikerketa taldea hain zuzen ere. Beraiekin batera Nafarroko Ospitale Unibertsitarioa. Indar entrenamenduak eta aldizkako barauak menopausia osteko etapan zer eragin duten aztertu dute. 80 emakume, 50 eta 65 urte tartean eta gainpusua edo obesitatea dutenak. Bai, proiektu honetan egin genuena zen konparatzea, aldizkako baraua bakarrik egiten zuten talde bat,
aldizkako baraua eta indar ariketa egiten zuten beste talde batekin, eta bukatzeko gaur egun pixkat gold standard edo erreferentzia bezala funtzionatzen duen tratamendua. Hau da, dieta hipokalorikoa, ariketa fisikoarekin lagundua. Eta gainera talde guztiei gomendatu genien proteina kopuru minimo bat hartzea. Zergatik, badakigu proteina kopurua gutxiegizkoa denean, masa muskularra oraindik gehiago galtzen dela. Baina eske gainera aldizkako baraua jarraitzen zuten talde horietan, dietaren kalitatea txarra zen. Eta egiten zutena bereziki zen afariko orduan proteina kopurua murriztea, eta iziren iristen minimo batera. Orduan, ikerketa honetan egin genuena zen denentzat proteina ezarri, eta konparatu aldizkako baraua ariketa fisikoarekin lagundua, dieta hipokalorikoan gehi ariketa fisikoa bezain eraginkorra zen. Zergatik hori? Dieta hipokalorikoa jarraitzen nahiko zaila delako. Gain begiratu behar da asko dieta, oso zorrotza egiten da askotan, pisatu behar dira elikagaiak, menuak jarraitu behar dira, eta askotan ez da erraza. Orduan funtzionatzen du bai, baina epe motzean. Gero jende gehienak berrira bazten du pisua, ezakigunez. Aldizkako baraua errazagoa da jarraitzeko, bakarrik ordutegia begiratu behar da, egiten ditugu baita nutrizioko hezkuntzako programak, pixkat laguntzeko, baina hori eraginkorra baldin bada pisua galtzeko, eta murrizten baldin badugu, edo mozten baldin badugu, masa muskularraren galera, izugarrizko arrakasta bat, bai? Urte osoan egindako programa aztertzen ari dira orain. Lehenengo emaitzak oso interesgarriak dira. Ariketa egin duten emakumeek ez dute masa muskularrik galdu. Ikusi dugu 3 taldeek pisua galtzen dutela, bai? 3 taldeek galtzen dute gantz masa, baina gantz masaren galera handiagoa da dieta hipokalorikoa eta ariketa fisikoa egiten dutenen artean, eta ia berdintzen du aldizkako baraua gehi ariketa fisikoa egiten dutenak. Eta importanteena, ikusi dugu masa muskularraren galera gelditzen dala. Guretzat hori oso interesgarria da, importantea, bi talde horiek ariketa fisikoa, indarreko ariketa fisikoa egiten dutenak, ez dute masa muskularra galtzen. Orduan, gomendatu behar dugu horrelako programa bat egitea. Osasun bideak gomendatu behar du olakoren bat edo... Klaro baietz. Osasun etxeetan, orain egiten ari da receta deportiva, bezala ezagutzen duguna, baina dira gomendio generalak, oso orokorrak. Emakumeentzat beharrezkoa da indarreko ariketa fisikoa egitea. Horrek ez du esan nahi, beste ariketa fisikoa ez dela osasuntxua, ez dituela onurak ekartzen, bai. Baina egin behar da baita ere beti gutxienez, 2 aldiz astean, gutxienez, indarreko ariketa fisikoa. Zer gertatzen da? Talde hauetan askotan ez dute inoiz ere ariketa fisikoa egin. Orduan normalean ez ezaguna da, beldurtu egiten dira, makinen aurrean, hori ikusi dugu, ez? Eta gimnasio batean. Nos vamos de nuevo a tumanillar. De pie. Y 4 seguidas con la derecha. 1, 2, 3. Eske gimnasioak ez dira batera atseginak emakumeentzat orokorrean eta batez ere horrelako adineko emakumeentzat, bai? Ispilu gehiegi. Adibidez. Musika. Bai, gehienetan badira gizon gazteak. Eta ia baztertzen dituzte horrelako emakumeak. Egia esan, askotan esaten ziguten, programan sartzean, nik ez dut horrelako ariketa fisikorik inoiz ere egin, beldurra daukat, eta gero, oso pozik egon dira. Zeren esan beharra da, gimnasio berezi bat antolatu duzuela. Eta hori izan liteke arrakastaren gakoa. Desde ahí arriba. Nik uste baietz, bai. Azkenean beraientzat prestatu dugu, bakarrik egon ziren, entrenatzaile batekin, noski, eta giroa atsegina, haientzat prestatua. Orain ez dago horrelakorik gutxienez Iruñan. Orduan, gero programa bukatzen esaten ziguten eta orain zer. Nora joango gara, gimnasioetara hurbildu dira, baina ez dira erosoak haientzat. Orduan, bilatu behar dugu modua. Horrelako programak ikusten baldin baditugu, eraginkorrak direla, arrakastatxoak direla, errazak gainera egiteko, implementatu behar dira. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak, puntu-puntuan beti ere. Beharra badago, alde batetik, baina nahia ere bai. Emakumeek oso ongi erantzun diote, arrakasta izugarria. Bakarrik berria atera genuenean egun batean 500 dei baino gehiago jaso genituen, jende asko egin nahi zuen programa,
Eta gero jarraitzen dute deitzen guk, noski ezin ditugu danak sartu. Orduan, pentsatu behar dugu gero zer. Orain rezeta deportiba bezala eskaintzen ari dana, ez da baliagarria. Azkenean ariketa fisikoko programak personalizatu behar dira. Eta talde berezi honentzat, eskakizun bereziak daude, eta prestatu behar dira programa bereziak. Guk egin dezakeguna da evidentzia mai gainean jarri. Emakumeak oso interesatuak daude. Eta asko gara, ez da? Claro, noski baietz, populazioaren erena. Orain emakume posmenopausiko talde hori erena da. Asko gara. Gero eta gehiago gure bizitxaropena luzatu da, eta posmenopausiako garaia luzatu da, noski baietz. 50 urte inguruan menopausia iristen da. Eta oraindik gelditzen zaizkigu urte asko bizitzeko. Lehen jartzen ziren tratamenduak, estrogeno maila jaisten zenean, bazegoen terapia hormonala. Gaur egun ez dago ezerrez, osake gure bizimoduak aldatu beharko ditugu, ariketa fisiko gehiago egin, eta zaindu baitaren nutrizioa bestela gure osasuna kaltetu egiten da. Batez ere ezurrak eta masa muskularra. Eta zergatik da hain importantea ezurrak eta masa muskularra zaintzea? Ez da bakarrik autonomia izatea, eta hori ja importantea da berez, aulki batetik bakarrik zutitzea ja garrantzitsua da, ez? Ezurren kasuan baitare egiten dana da auskortasuna ditzen dela. Emakumen artean hausturen prevalentzia asko saltuagoa da, gizonen artean baino. Eta hori ia fisiologikoa da gure ezur masa galerarengatik, baina gutxienez geldi dezakegu pixkat aldapa bera hori, ez? Baina eske gainera masa muskuloeskeletikoa badauzka beste funtzio asko. Egia esan gaur egun organo endokrino bat azala tratatzen dugu, bidaltzen ditu seinale asko beste organoetara. Eta gero ezin dugu ahaztu ez da ere nola ariketa fisikoak gure emozionetan baita ere eragiten duela. Asko sobe sentitzen gara. Emakumeek esaten ziguten, orain hobe lo egiten dut. Hobe lo egiten dute, hobe sentitzen gara. Pozik gaude. Hori dena neurtu duzue? Bai, dana neurtu dugu, bai. Bai, eta esan bezala, lehen emaitza, mehetu gaitezke gihar masa galdu gabe. Emakume posmenopausikoak badaukate arrisku asko sarkopenea garatzeko. Sarkopenea da hori masa muskularren kantitatea, kalitatea eta funtzioa galtzea. Ikusi dugu gelditzen dela. Masa muskularra ez dela galtzen naiz eta pisua galdu. Hori da guretzat emaitza importanteena. Eta programa erraza da. Ebakuntza bat, baina askoz errazago eta askoz merkeago. Askoz merkeago, baina klaro, prebentzio bazala funtzionatzen du, eta askotan gobernuek ez dute inbertitzen prebentzioan baizik eta tratamenduan, ez? Baina bai, erraza, merkea, eta oso osasungarriak emaitza. Guretzat hori da importantena. Eta baita ere ikusi dugu behar dutela, eskakizun handia dagola. Naia. Bai. Ahaztuta egon dira. Bai. Egon gara. Bai, noski baietz. Duela gutxi arte ezin zen ez da menopausiaren inguruan hitz egin, ez? Ia hitza tabu bat zen. Gaur egun hitz egiten dugu, eta orain nahi dugu baita ere zerbait eskaintzea, ez? Sintoma asko sortzen dira, menopausiarekin, baina badaude baita ere sintoma basomotorrak, sofokos bezala ezagutzen duguna, gure lokalitatea kaltetu egiten da, eta ariketa fisikoak laguntzen du. Evidentzia zientifikoa badago. Claro, baietz, bai. Zuek izan zarete aintzindariak ikerketa hildo honetan. Orain arte egin ziren programa horiek ariketa fisikoa landu egiten zuten, dieta gabe, normalean guk egin duguna da 2 gauza baktera lantzea, eta pioneroak gara baita ere pixkat obesitatea daukaten emakumeekin lan egitea. Kasu hauetan ez dago eskaintza. Baduzu beste proiektu bat esku artean. Bai, orain mekanismoak bilatu nahi ditugu. Bata ikusteko nola aldatzen den masa eskeletikoaren kalitatea, baina ja biomolekulak begiratzen, bai, eta ikusteko exerkinak bezala ezagutzen ditugunak, masa muskularrak bideratzen dituen seinale horiek, aztertzeko, eta baita ere ikusteko nola kontrolatzen den jateko gogoa, bai, apetitoa. Ze badakigu aldizkako barauak badauzkala eraginak baita ere, eta jendeak ez dago gozea. Jakin nahi dugu zergatik, eta hori importantea da posmenopausian. Ze estrogenoen maila jaisten denean, baita ere gozearen kontrola zerbait galtzen da, oztopatzen da. Orduan ikusi nahi dugu zer gertatzen dena horrekin. Mezu bat emakume menopausikoen dako. Zer egin daiteke? Lehenengo eskatu. Nik uste eskatu behar dela, kesatu behar gara pizkat gehiago. Jakin behar dute, interesgarria dela, badagola evidentzia. Beren osasuna hobetu egingo dela, ariketa fisikoa egiten, indarreko ariketa fisikoa egiten, eta eskatu behar dute. Horrela denon artean lortzen dugu horrelako errezeta deportibo bat aurrera jartzea. Nik entzun dut egin erresa da. Erresa? Egin. Bai. Jarri besterik ez duzu, borondatea da. Alperra zara.
Ez, baina hori ez da egia, Duan lagundu behar da, programa ondo diseinatu egon behar da, kondizioak, pixkat, kontestua baita ere landu behar da. Orain gimnasioak esan dugun bezala ez dira atseginak. Eta gainera baita ere badago lesioak izateko arrisku gehiago. Orduan hor baita ere entrenatzailea beharrezkoa da. Lagundu behar dugu kontestu guztiarekin. Ez bakarrik eskatu, ez? Gainpisu daukazu, galdu nola, bai? Eta orain ezurmasa galtzen ari duzu. Zaindu nola. Orduan behar ditugu espezialistak gurekin. Idoia Labaienek Dixit. Horixe, munduko populazioaren erdiak eskertuko luke. Esker milanitz gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Honeraino gaurko gure atala. Izan untxa. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.